Haurrentzako checklist kirurgikoa zirurgiaren aurretik, bitartean eta ondoren betetzen da. Galdera batzuk egiten ditugu bai pazientari eta bai bere tutorei. Galdera hauek, pazientea ezin baditu erantzun, bere tutoreak erantzungo zuten. Galdera egiten ditugu taldeko kide guztiek gaudenean eta segurtasun konprobazio batzuk egiten ditugu. Nola zirurgiaren lateraltasuna konprobatu, arnas sintomaren bat baldin badakagu apuntatzen dugu, eta baita bere ohiko medikazioa konprobatzen dugu. Baita bere hortzen bat mugitzen den konprobatzen dugu, eta eguneroko bere medikazioa konprobatzen dugu. Gainera, elkarrizketa hau egiten duguna da pazienteari konfinantza eman eta gero lasaiago egongo da kirofano barruan. Checklist kirurgikoa saihetz daitezkeen kalteak murrizten ditu eta kirofanoko segurtasuna handitzen du. Paziente pediatrikoa bere ezaugarriengatik arrisku ezberdina dauzka paziente helduarekiko. Horregatik urte asko daramatzagun Osakidetzako profesional batzuk sortu genuen tresna hau. Tresna honekin pazientearen segurtasuna hobetuko dugu. Checklist kirurgiko pediatrikoa gure osasun sistema hobetuko du. Bai arriskuak gutxitzen eta kalitatea handitzen. Gainera, profesionalek bere segurtasuna areagotuko du. Gure Osabide Global balioztatutako tresna bat edukitzen, eta bukatzeko eta inportanteena gure txikien segurtasuna hobetuko du. Haurrentzako checklist kirurgikoaren sorreran, talde kirurgikoko ordezkariek parte hartu genuen. Anestesistek, zirujanuek eta erizainek. Gure tresna efikazia neurtzeko ikerketa bat egin genuen. Eta gure ikerketaren emaitzak asistentzia sanitarioko zuzendaritzan aurkeztu genuen. Gaur egun, Osakidetza osoan erabiltzen ari gara 14 urteko beherako paziente guztietan.